Bideo honetan, liburuko 78. ariketa ebatziko dugu. Eskatzen duzku simplifikatzeko zatiki algebraiko hauek. Badakigu, zatiki algebraikoak simplifikatzen duguna biderkagai bezala agertu behar da. Izan behar da biderkagai komuna, zenbakitzailearen biderkagai komuna edo izendatzailearen biderkagai komuna. Horrela, ikusten dugun bezala, polinomio baten barruen ezin dugu simplifikatu, batuketak edo kenketak dagozalako. Beraz, orokorrean, ariketa honetan, lehenengo egin beharko duguna izango da, polinomio hauek faktorizatu, deskonposatu. Zelan? 4 pausu jarraitzen duguz. Lehenengoa, biderkagai komuna atera, bigarren labur bidezko formula, hirugarren, bigarren mailako formula, eta laugarren Ruffini. Hori da beti egiten duguna. Orduen, hasten gara lehenengoarekin. Lehenengoa, zenbakitzailea ezin dugu deskonposatu gehiago, badaukagulako ja lehenengo mailako binomio bat. Eta izendatzailean, ikusten dugu hau dela, hirugarren labur bidezko formularen garapena. Hau zedalako akarratu, kenbe karratu, beraz, bilatzen gago zana da A gehi B, bidera kenbe, batuketa, bider kenketa. Beraz, hau izango litzateke, X gehi bat, bider X ken bat. Orain ja, simplifikatu aldugu. X gehi bat, zati X gehi bat, bat. Beraz, geratzen jaku bat, zati X ken bat. Hurrengoa. Hemen zuzenketa bat egin dut, liburuan horrela agertzen da, izendatzailean hauza agertzen da, gehi lau. Orduen, biderkagai komuna ezin dugu atera, orduan bigarren pausu izango litzateke aztertzea labur bidezko formulak. Orduan, honetan lehen bezala daukagu, zenbakitzailean daukaguz bigai, akarratu, kenbe karratu, eta hori izango litzateke batuketa, bider kenketa. Beraz, X karratu da Xen karratua, eta lau birena. Beraz, X gehi bi, bider X ken bi. Eta izendatzailean daukaguna da hirugai eta bat minus ikurrarekin, kenketarekin. Beraz, hau erlazionatzen dugu akarratu, ken bi AB, gehi B karratu. Orduen, X karratu da Xen karratua, hau esabatuko dut, beltzez, orduan hau izango litzateke, X ken bi, X ken bi karratu. Eta orain, simplifikatu aldugu, X ken bi, zati X ken bi bat. Benetan, hau izango litzatekelako batuketa, bider kenketa, eta izendatzailean kenketa, bider kenketa. Beraz, kenketa, zati kenketa simplifikatzen dugu, eta geratzen jaku, X gehi bi, bider X ken bi. Hemen kontuz, nahiz eta ikusi X zenbakitzailean eta X izendatzailean, eta bi zenbakitzailean, bi izendatzailean, hemen kenketa eta batuketa baten barruan dagoz, beraz ezin dugu simplifikatu. Hurrengoa. Hurrengoan be, labur bidezko formulaen bidez simplifikatzen dugu. Zenbakitzailean daukagu hirugarren labur bidezko formula, berriro batuketa bider kenketa. Esaten nago batuketa bider kenketa, baina baita ipini aldugu kenketa bider batuketa. X ken bat, bider X gehi bat, berdina edalako. Zati X ken bat. Orain, X ken bat, zati X ken bat, X gehi bat. Azkena, horri honetan. Aztertzen dugu, biderkagai komuna atera aldugun, eta kasu honetan, izango litzateke X. Beraz, X biderkatzen dut. X ken bat, zati, eta izendatzailean, X karratu, biderkatzen dutzu, X ken bat. X ken bat simplifikatzen dugu, X zati X bebai, eta geratzen jaku bat zati X. Jarraitzen dugu apartadorekin. Kasu honetan daukagu, zenbakitzailean bigarren mailako polinomio bat,
eta izendatzailean 3. mailakoa. Hasten gara zenbakitzailerekin. 2. mailako polinomioa. Biderkagai komuna ezin dugu atera, laburbidezko formulak aztertzen badoguz, izatekotan izango litzateke kenketaren karratua, hemen kenketa daukagulako, baina aztertzen badugu gai askea, hau izango litzateke erro 3-ren karratua. Eta orduan gero, 2ab izan beharko litzateke 2 bider erro 3x, beraz. Hau, honek ez dau betetzen laburbidezko formula. Orduan, faktorizatzeko erabiliko dugu 2. mailako polinomioen formula, edo ekuazioen formula. Eta izango litzateke, minus b plus minus erro b karratu minus lau ac zati bia. Orduan, kasu honetan, izango litzateke. Minus minus lau, plus minus, erro, minus lau karratu, minus lau, bider bat, bider iru. Zati, bi, bider bat. Hau garatzen badugu, izango litzateke. Lau, plus minus, erro, amaseiken amabi, zati bi. Amaseiken amabi lau, beraz, erro lau da bi, beraz, lau gehi minus bi, zati bi, beraz, daukagu, x azpi bat dala, lau gehi bi, sei, zati bi, iru, eta lau ken bi, bi, zati bi, bat. Lortu duguz, ekuazio izango balitz, bi emaitzak, edo, bestera batera esan da. Lortu duguz, polinomioaren erroak. Erroak zer dira? Polinomioaren zenbakizko balioa, polinomioaren zenbakizko balioa 0 egiten da bezan balioak, eta kasu honetan honek biak dira. Orduan, hau deskonposatuta, polinomioa deskonposatuta geratuko zen x ken bi, x ken iru, bider x ken bat. Beti, izango litzateke erroaren aurkakoa. X ken iru, x ken bat. Idatzi aldugu ja, hau geratzen dala, x ken iru, bider x ken bat. Bagoaz izendatzailea deskonposatzera. Orduan, hau 3. mailako polinomioa da, eta 3. mailako polinomio hau Ruffiniren bidez deskonposatu behar dugu. Orduan, Ruffini erabiltzeko aztertzen dugu gai askea. Minus 6. Orduan, hori badakigu, bere zatitzaileak, 6-ren zatitzaileak, direla plus minus bat, plus minus bi, plus minus iru eta plus minus 6. Horrek esan nahi dau, polinomioen erroak izatekotan izango direla zatitzaile horiek. Zeintzuk ez dakiguz. Eta hori da, frogatu edo konprobatu behar duguna Ruffiniren erregelaren bidez. Horren, Ruffini aplikatzeko, ateratzen duguz polinomioaren koefizienteak. Lehenengo gogoratu polinomia ordenatuta egon behar dala, eta mailaren bat falta baiaku, horren ordez 0 bat ipintzen dugula. Orduen, hasten gara. X beriru, bat. X karratu, ken 6. Amaika, eta ken 6. Minus 6. Orduen. Erroa, basiko gara, errezenatik. Bat. Orduan, goitzi bera batuketak, eta diagonalean biderkaketak. Beraz, bat bider bat, minus 6 gehi bat, minus bost, bat bider minus bost, amaikan, kena bost 6, bat bider 6, 0. Lortu dugu erroa, ondarra, 0 izatea, beraz, lortu dugu deskonposatzea. Erroa bat bada, polinomioaren zatitzaile bat izango da x ken bat. Eta hemen geratzen jakuzan koefizienteak izango dira zatiduraren koefizienteak. Beraz, idatzi aldugu, geratzen jakula hemen goian.
x ken bat, bider, x karratu, ken bost x, gehi 6. Vale? X karratu, hemen, ken bost x, gehi 6. Vale, baina oraindik daukagu bigarren mailako polinomio bat, eta jarraitu behar dugu deskonposatzen. Beraz, deskonposatzeko, jarraitu aldugu Ruffinirekin hemen frogatzen, izango litzateke berriro frogatzea batekin, bat, minus bat, bi, minus bi, lortu arte beste erro bat. Edo bestela jarraian, erabili aldugu bigarren mailako formula, daukagulako ja bigarren mailako polinomio bat. Nik hori egingo dut. Orduen, hartzen dut. X karratu ken bost x gehi 6, berdintzen dut 0rekin, eta erabiltzen dut bigarren mailako formula. Ia ber zein kasuetarako, lortzen dugu zan polinomioaren erroak. Polinomioa 0 egiten da bezan balioak. Beraz, minus bost, plus minus erro. Hogeta bost, minus lau bider bat, bider 6. Zati bi, beraz izango litzateke hogeta bost, ken hogeta lau bat, eta bost plus minus erro bat, bat. Zati bi. Beraz, zer lortzen dugu hemen? Lortzen dugu. X azpi bat dala bost gehi bat 6 zati bi iru, eta bosken bat lau zati bi, bi. Horrek zer esan nahi dau? Polinomio hori deskonposatzen dugula, x ken iru, bider x ken bi bezala. Orduan dana, idatziko dugu hasiera. Daukagu, x ken iru, bider x ken bat. Eta izendatzailean geratu jaku. X ken bat, eta bigarren mailako polinomio, x ken iru, bider x ken bi. Lortu dugu faktorizatzea polinomioak lehenengo mailako binomioetan. Orduen, zer simplifikatzen dugu? Erreza. X ken iru, zati x ken iru, bat. X ken bat, zati x ken bat, bat. Beraz, emaitza, izango litzateke, bat, zati x ken bi. Hau da emaitza. Hurrengo apartadoan, aztertzen badugu daukaguz bigarren mailako polinomio bi. Zenbakitzailean eta izendatzailean. Biderkagai komuna ezin dugu atera, labur bidezko formulen bidez bez ezin dugu faktorizatu, eta orduen, erabiltzen dugu formula. Formula, x berdin minus b, plus minus erro, b karratu, nagoa c, zati, bi, a. Orduan, lehenengo polinomioan daukagu. X karratu ken iru x gehi bi. Berdin 0. Orduan, x izango litzateke. Iru plus minus erro, iru karratu bederatzi, ken, lau bider bat, bider bi, zati, bi, bider bat. Orduan, iru plus minus bederatzi ken sortzi bat, erro bat, bat, zati, bi. Beraz, bi balio daukaguz, lehenengoa izango litzateke iru gehi bat, bi zati bi bi, eta iruken bat bi, zati bi, bat. Beraz, zelan geratzen jaku deskonposatuta? X ken bi, eta x ken bat, idazten dugu, x ken bi, bider x ken bat. Hemen lortu dugu zan balioak dira polinomioaren erroak. Orduan, erroak direnez, polinomioaren zenbakizko balioa 0 egiten dabe. Horrek esan nahi dau, ordezkatzen badugu hemen xen biren balioa, hauze biderkagaia 0 egiten dela. Horregaitik beti idazten dugu aurkakoa, hau da, erroa bi bada, x ken bi. Zergaitik, bik egingo daualako hau biderkagaia 0 izatea. Zenbakizko balioa 0 izateko, hau da, polinomioaren guztizko balio hau 0 izateko. Urrengoa.
daukagu x karratu ken x ken bi. Berdin 0, erabiltzeko formula, eta orduan, bilatzen dugu erroa. Beraz, bat plus minus, erro, bat karratu bat, ken, lau bider bat bider minus bi, zati bi bider bat. Beraz, hemen kontuz, minus bider minus plus, beraz daukagu errokizunean bat gehi sortzi bederatzi, beraz bat gehi erro bederatzi da iru, zati bi. Beraz, emaitza. X azpi bat gehi iru lau zati bi bi, eta bigarrena x ken iru minus bi zati bi minus bat. Beraz, hemen lortzen dugu x ken bi eta x gehi bat. Bai? Bueno. Vale, orduan, idazten dugu, izendatzailean, x ken bi, x gehi bat. Vale, argi dagoia, simplifikatuko dugula x ken bi zati x ken bi, eta emaitza x ken bat, zati x gehi bat. Hori da, zatiki baliokidea, simplifikatuta. Venga, hurrengo honetan, aztertzen badoguz bi polinomioak, ikusten doguz bietan atera aldogula biderkagai komuna. Venga, orduan, lehenengo izango litzateke x karratu, biderkatzen dago x karratu, gehi x, gehi bat. Eta izendatzailean, iru, bider x karratu, gehi x, gehi bat. Bale, jazta. Kasu honetan ez dugu jarraitu behar gehiago, deskonposatzen, ikusten dugu x karratu gehi x gehi bat, ja simplifikatzen dela. Beraz, emaitza x karratu eren. Apartado honetan, hirugarren mailako polinomioak daukaguz, bai zenbakitzailean, bai izendatzailean. Benga, aztertzen dugu lehenengoa, eta lehenengo polinomioa, x beriru ken amabi x gehi amasei. Ruffini aplikatuko dugu. Baina, aztertu aldugu ondarraren teoremaren bidez be, zeintzuk izango diran bere erroak, ez? Orduan, amasei aztertzen badugu zeintzuk izan aldiren bere zatitzaileak, badira plus minus bat, plus minus bi, plus minus lau, plus minus sortzi, plus minus amasei, bale? Orduan, lehenengoa topatu ezkero, baina prozesua hasten gara, ez? Orduan, ondarraren teoremaren bidez, badakigu polinomioaren zenbakizko balioak, emoten dozkula zatiketaren ondarra. Beraz, hemen idazten badugu edo kalkulatu egiten badugu polinomioaren zenbakizko balioa p batena, benetan egiten edo kalkulatzen ari garena da polinomio hori zati x-ken bat egiterakoan ea ze ondarra lortzen dugun, ea zatigarria den. Orduen, ordezkatzen badugu, izango litzateke bat beriru, ken amabi bider bat, gehi amasei. Orduen, hauze ikusten dugu, bat gehi amasei amazazpi ken amabi, hau da bost, desberdin 0 dala. Orduan, bat ez litzateke izango bere erroa. Kalkulatzen badugu minus batekin, gauza bera, minus bat ber iru, ken amabi, bider minus bat, kontuz, erroak negatiboa direnean beti ipinikakoak, hau izaten da batzutan errakuntza. Orduan, minus bat ber iru, minus bat gehi amabi, amaika gehi amasei, hogeta zazpi. Desberdin 0, beraz, minus bat ez da erroa. Probatzen badugu birekin, badaukagu bi beriru, ken amabi bider bi, gehi amasei, berdin. Sortzi gehi amasei, hogeta lau, ken hogeta lau 0 da, bai? Beraz, x berdin bi, bai da erroa. Hau, askotan egiten dugu prozesu hau, egiten dugu Ruffiniren bidez, bai? Ipinten dugu, ateratzen dugu koefizienteak, bat, 0x karratu 0 dalako, ken amabi amasei, eta hasten gara. Erroa bat da, eta bat, bider bat,
bat, minus amaika, ez da 0. Vale, eta esabatzen dugu. Eta orduan dinogu. X minus bat denean. Eta minus bat denean, frogatu egiten dugu eta baita. Eta horrela lortu arte lehenengo erroa. Bale, orduan, beste metodo hori egiteko, izango litzateke, ondarraren teoremarekin, orain egin duguna, hemen idatzi duguna. Gertatzen da, hau ere buruz egin aldala, ez? Bale, orduan, P batena oso erraza da kalkulatzea, hemen zenbakitzailean bat ordezkatuz, bat beriru, ken 12, gehi amasei, ez da 0, bale? Hau ere buruz egin alda. Bueno, gauza da aurkitu dugula erroa bidala, eta orain bai, idazten dugu Ruffinen bidez, jakin behar dugu zelan geratzen den deskonposatuta, zein dan kasu honetan polinomioa zati x-ken bi egiten dugunean lortzen dugun zatidura, bai? Zatigarria dela, bai, baina orain zein dan zatidura, bai? Ordan bat bider bi, lau, minus 8, minus amasei, 0, bale? Lortu dugu ondarra 0 izatea, beraz, kasu honetan, geratzen jaku. X ken bi, eta hemen lortu duguna, da x karratu, ken 2x, ken 8. Bale? Bueno. Bale, orduan. Orain jarraituko dugu deskonposatzen. Bale? Eta horretarako, jarraitu aldugu Ruffinirekin edo bigarren mailako formula erabiliz. Bai? Ni bigarren mailako formula erabiliko dut, deskonposatzeko x karratu, ken 2x, ken 8. Gehi parkatu, gehi 2x, ken 8. Bale, orduan, x izango litzateke, minus 2, plus minus, 2 karratu. Lau, ken, lau bider bat, bider minus 8, zati 2. Beraz, hau da, minus 2, plus minus, lau gehi hogeta amasei, erro hogeta amasei da 6, zati 2, beraz daukagu, minus 2, minus 6, minus 8, zati 2, minus lau, eta minus 2 gehi 6 da lau, zati 2, 2. Bai? Beraz guztira, gure polinomioa, px-ena, zenbakitzailea geratzen jaku. X ken 2. Beraz geratzen jaku x ken 2. X ken 2. Bider, eta bigarren mailako polinomio hori, geratzen jaku. X gehi lau, bider, x ken 2. Bai? Ze erroa x ken lau bada, zatitzailea izango litzateke x gehi lau, eta erroa 2 bada, zatitzailea x ken 2. Bale, orduan, hau geratzen jaku, lehenengo atala, bai, zenbakitzailea. Bai, jarraituko dugu beste horri batean izendatzailearekin. Bale, orduan, egoera honetan gagoz, deskonposatu dugu zenbakitzailea, eta, bueno, x ken 2, x gehi lau, x ken 2, baina baite binal dugu x ken 2 karratu, bider x gehi lau. Bale, orain bagoa izendatzailea deskonposatzera. Bale, eta izendatzailean, bueno, pentsatu behar dugu, bilatzen ari garena bada, dela, zatiki hau simplifikatzea, orduan, simplifikatzekotan, hemen izendatzailean agertu behar diaku x ken 2 edo x gehi lau, simplifikatu izateko. Demagun hemen izendatzailean geratzen jakula x gehi 3 bider x gehi 7 bider x ken 5. Demagun nolako faktorizazioa ematen deuskula. Bueno, ez dugu konpontzen ez ebez. Egoera honetan ezin dugu simplifikatu ezer zenbakitzailearekin. Beraz, erroak ez badire zenbakitzailean lortu dugu zanak, edo behintzat baten bat, ez dugu lortzen simplifikatzea. Beraz, hasiko gara aztertzen ea x berdin 2 eta x berdin minus lau ea diren izendatzailearen erroak. Bai? Bale, orduan, dinogu. P birena. Bai? Frogatu aldugula horrela edo Ruffinirekin.
bai? Orduan, P2rena izango litzateke, 2 ber 3 ken 10 bider 2 ber 2, gehi 32 bider 2 ken 32. Eta hau izango litzateke, 8 ken 40 gehi 74 ken 32. Beraz, hau da 72 eta 72, beraz, 0. Vale, beraz, bi erroa da. Lerro finirekin egingo dugu. Bat, minus 10, 32 eta minus 32. Zenbakizko balioa kalkulatzea, horrela aplikatzea ondarraren teorema, ez da derrigorrezkoa, zuzen aplikatu dugu Ruffini. Vale, orduan. Bat, 2, minus 8, minus 16, 32 eta 0. Vale? Beraz, lortu dugu, ja deskonposatzea, x ken 2, eta hemen daukagu x karratu, ken 8x gehi 16. Vale. Eta x karratu ken 8x gehi 16, laburbidezko formularen bidez, deskonposatzen dugu, bai? Eta, orduan, idatziko dugu hemen, ja, ariketa guztia zelan geratzen dan, orduan izango ditzateke, x ken 2, bider, eta x karratu ken 8x gehi 16, izango litzateke x ken 4 karratu, ezta? Vale, eta zenbakitzailean geunkan x ken 2 karratu bider x gehi 4. Vale. Bueno, ja argi dago, simplifikatu aldugula x ken 2 zati x ken 2. Bai? Beraz, emaitza, x ken 2 bider x gehi 4 zati x ken 4 karratu. Eta hau da azkenengo emaitza.